zure bai, azki? Bai, misterio batako gado, emetik. Misterio? Nik ere badut honen berri ez? Ez dakit, galdetu bertzut, Bai. aber zure tabletan agertzen dien maitasunezko mezuek. Agertze, niri ez? Zeo zara agertu da hor. Baina honik egin dut. Zeuk zeure bururi? Bai, zuri Niri agertu zaizu? Bai. Norbaitek idatzi duzu zerbait? Bardotxo bat esaten hartzeko gero, emetik kanpo. Norri izan, ez dakizu? Ez dakit. Ni txaroten aber eroglio do badan, baina ez Edia dakit. ezkin marrazki txoroak eta, bueno, nik egite ditu alako. Bueno, maitasun guztiarekin gonbidapen egin etxeko behi, milu zehaztera doala, eta gaurekin geratzeko Datozela. datozela lehiakideak. Oier, soy Arce, yo soy Jon, Aratu Mas. Etzen ba lehiakidetako bat izango. Igual. Oier, zoi hartze ja, gurekin laugarren saioa egon da Gabon. Badakizuelako, hemen pasilloetan da maitasun asko dagoela. Bai. Lehiakideen gelan be maitasun asko dau. Claro. Baina soborno saiak eraren bateo izan da hori. Gu ez. Zuek izarete izan? Zuek rugabe, momentuz, ondo. Oier, esango dugu, bueno, ikusentzunezkoa ikasi eta gero, basabiltzela egoiztetxe baten lanien. Hori da. Zer eitxe zuia? Zein da zure lan bereziki? Bueno, gabiltza grabatzen, pixkat produkzio lanetan ebai, danetik pixkat. Zer da, holan gehizen gustatzen atzune? Ambientia. Ondo. Bai, Ondo. Eta gauza asko dauzela itxeko eta ikasteko. danetik pixkat Soda eta oso latza izango eta orduan ba. Ambientea. Ekainen kobazulon lanien, Bai. zoi hartze, ikusteko daukagu, oraindik, geupe bai, Han ambientea... Bueno, zu sortu berdezu. Aha, ondo. Interesgarria. Klaustrofobia egitik eta bat erez. Batzuk guaukitzu Zuk ez. Nik ez. Zabalik, norentzat komentagarria? Etxeko ideialdia egin dugu? Txikila, adin txikitako familiantzat, eta gero eskola askore bai etortzia. Ondo hau. Oso ondo. Erreplika, zuain, eizatu... Nola izena du? Aterpetxe bat edo bada hor? Itxita dago, sastarrain. Gu horra jote ginen. LH lau edo. Bai. Nik negar, etxera joan nahi dut, eta bueno. Ondo, ondo dau, zuezun ikusten. Ongietorri? Eskerrik asko. Zortean? Roma oso ondo pasan nuen, Sastarrainen. Jo soy Jon, zuek ondo? Ondo? Erki? Bai, ez da? Sasoiko? Zuek izan zarete, ilaskiri ardoa eskaintzen aritu direnak? Ez dakit. Atea zabalik, ondo. Bueno, kontuz. Ondo. Bestina ez dakigu. Hirugarren saioa, 350 euro irabazita. Ondo ari gara, Oso ondo? Horrekin, ze portaventurarako bidaiak eta semeak irabazi gabekoak aipatu dira hemen, baina bestelako proiekturik Jon ekarri dugu, dirua Proiektu zertan. handilik ez dugu ekarri. Ez? Ez zuze pentsatu. Irabaziko bagenu, Gastatuko dugu, baina ez dakigu zertan. Josu zu zertan, aukeran? Zer gastatu? Bai, Zakua? bai. Euskalo. Nondik hasi? Nondik hasi? Eta? Etxetik hasiko liak gastatzen da. Bueno, esan dugu, hartzaina, gaztagilea, gaztazarago, bestelako esnekirik edo, ekoizten dugu. Ez, mamia itxeko esnia, baina Ona hori, Mamia ez dia edo azukrearekin. Batzuk gabe, esateo, hobena. Zureak hau, hain da ona mamia, ez da? Claro, claro. Ia badasatzeko aukerarik badugun, sobornoa nik zuri orain. Bueno. Ulertu da, ez da? Jon, zuk irakasle lanetan aritzarela esan dugu. Ze irakasgai, ematen duzu? Dagoena. Gela askotan sartzen naiz. Bai, Bai. Laguntzak ematen, antolaketan, bai. Ados. Baina ez daukazu irakasgai horrela finko batzuk? Ez, takat ez. Denetik dakizu? Beharko. Horren erakusle hemen dagoela gugaz. Hori ba. Hau ez da edo nontzat. Eta Ruperren antza dauka, gainera, hori ere alde. Hori bai. Fenomeno. Bikote, zorte hon, animo. Kerrik asko. Aratze eta unas, ongietorri. Bai, gabon. Bueno, hemen egoteko zuek badakizue ze casting gogorra izaten dan. Hemen Bai, lehiakide oso zatorra gora. de honor, Aratzen handi zatoz? Ni hori jotik. Unas, zu? Irungoa. Eta zer zarie? Klasekideak. Klasekideak, oso ondo Bai. ze ikasten zabiltzi aratz. Bueno, gure moduluan izena oso zaila da, baina, bueno, labur bilduz. Ez. Nik etzekit, así que. I. Hori, kirolan modulua. Kirolan modulua jaso nahi gara hementxe bertan Baina, ikasten unas, da. bertxio luzea ez dakizue? Gizarte eta kirol animazio eta irakaskuntza izan daiteke. Hori guztia, Gero, cateringen eitxezula, Aratz. Bai, herriko bertako katen ematen nire, Euskal Parrilla izen hona. Euskal Parrilla, izen horregaz? Bai, ikustezu mazela, parrilla da gure... Izen horregaz oso da izan behar Hoi da, da. gure tresnerilla parrilla. Bereziki? Bereziki hori jaun, bisigua egitea zen da, hori estiloa. Ze estiloa? Hori jo estiloa. Hori jo estiloa, Ez ba. Unas futbolien bebai, eta umiek entrenatzen eta? Ibiltza zara? Ondo. Eta gero, hau, San Ferminetako programak itzen dauen batentzat da ikaragarria. Entzierroetan. Ibiltzen zari, Biok? Bai, biok, bai. Herri ezberdinetatik eta? Hoi da, bai. Moduloak aginduta, hori ere egin marra dago? Ez. Egia esan da kasuale izan zen, baina bai. Eta noiztik? Bai, nik hemen 8 urte eukituten etik. Ai ba. Zezen egin? Bai, ni San Ferminetan gehien bat. Iruñan.
Guau! Interesgarria, Ongi etorri? Ia, hau errezabe badan, zezen hau nibiltzi baino errezabe seguru. Sorte hon, sorte hon. Hori da plana sortzen, Aratzek bixua parrillan, Josuren mamia, Zumaiarrek karriko dute zerbait. Apetitua. Eta gero zakua, gaur, jokoan, 87.007 euro. Eta gutxi balitz, publikoa, Martutenetik, hau batzuek, Martuteneko Arantzazuko ama ikastetxetik, besteak beste, bertakoak, Arantzazuko ama ikastetxekoak, Beñat eta Ibon. Aiba! Astigarrarako anaiak, zakua irabazizutenak, Urtzi eta Ibaneko Urtzi ere bertan ikasitakoa, segurako arrobia dute alegia. Ba, etorri pare bat. Gaur amaitxo aurretik pare bat etorri, lehiatzen. Mira, bolondresak baditu Bat bai. Norretorri, bi, jazta, jazta. Gizonak, harritzekoa. Erto. Puntuak biltzen hasteko unea, adidanok. Dirutza, jokoan miluzen sorteon talde guztiei. Oier, zei hartze, az gaitezen. Lehenengo, arrastoa, lehenengo taulan, jende urduritzen trebeena da. Erantzun bat? Magoa. Nire urduritzen, naiz. Magoa daudenean. Beldurra. Platoa. Bitu, urduri dauzenek. Arrainen moduan, jatorria itsasoan du. Kostaldera egin orduan. Zerbait? Paso. Platua. Marrazoa. Minutu gutxitan dena aldatzeko gai Itsasoa. da. Itxasoa. Itsasoa esan dugu geuk. Maremotoa. Tsunamia. Iristean putz egingo dizu ziurrenik. Bai? Galerna. Oso enbata galerna. 70 puntu Zumaiara. ondo. Ibilizari, hurbil? Bai. Guazen, bigarren taulara eta lehenengo arrastoak, honela dino. Hasiera eta bukaera bera du. Soka. Erantzun hona? Kapikua. Zirkulua. Ondo zabiltzi, Venga, hitzak berak jatorri ingelesa du. Erantzunak ingelesez, beraz? Paso. Paso. Zergit. Bai? Paso. Azor? Paso. Loop. Lut? Very good. Gaur egun edozer aurki daiteke barruan. Zer? What? Ota Josu. Sarea. Zauea. Zarea. Zergit. Kaxa. Kaxa. Kaxa? Hori ingelesez esan da, ondo? Paso. Osoa karratua da. Eta erdia, irukia edo lauki zuzena. Oso arrasto ona. Eta ingelesez. Zer zer dako barruen? Eta hasiera eta bukaera bera. Alduta? Lost? Era bat. Interneta. Aratzunas. Paso. Oh, Pizza. Pizza? gerturatu gara. Ogitartekoaren lehenguzu txikia da. Hau bai? Sandwicha. Sandwich. Pautxa! Yes. Batondo! Halako batean. Puntu. Josu Jon. Parrillan, araz, sandwichat. Bai, ez du txarra geratzen. Bueno, bixu hobea, aukera. Bai, hori beti. Hirugarren. Zain egon nahi. Dinot. Ja, interesgarria zan, bai, bizon Tertulia artia. kulinarioa, ondo. Hirugarren taula. Bengaratz, Unax, puntu batzu behar ditugu. Lehenengo arrastoa. Jendea begira du beti. Telebista. Akuariuma. Akuarium bat. Airea. Kontatzen oso trebea da. Ipun kontalaria. Paso. Kalkulagailua. Kontaketa hori da gehiago, Frontoira joatea gustatzen zaio.
Korredoria. Frontoiko korredoria. Markagailua. Hori bai. Oso ondo. Eta markagailura, beste laurogei puntu. Hasi gara, Orio Irun, oraindik ere puntu gozez. Lasai, iritsiko dirata. Ibitzio batzuk orain, Zumaia. Prest? Hartu lekua. Josu eta Ion bestaldean. Lehenbiziko 3 kontzeptuak. Denbora. Hasi. Diru askatzen. Gurutzea. Eraztuna. Eraztuna. Bai, eta? Eskaera. Eskontzeko eskaera. Ezkontza bai, baina zer da? Bai. Zer? Ezkontzako? Soinekoa. Bai. Hori da? Musika. Zarata. Argia. Zarata. Zarata, zurrumba, pila bat, bai. Hor. Zer da? Hori hobea. Bai, logo, Despertadorea. Alegia? iratzargailua. Alarma ondo, esanatu. Etxe bat? Zer dira? Bizilagunak. Ondo? Jana eskatzea dator. Gatza eskatzea dator. Zer egin dio? Janaria? Eskatu, eman. Eman. Trukatu, banatu. Eman edo? Eskaini. Edo? Bai. Oparitu. Oparitu. Vale, hartzulekue, bai. Lasai. Ona izan da, Alarma ontzate botazu da, janari emonez. Baina segundo batzu faltan da. Bea, hitz asmatzen duten. Ondo. Soiartze, ez zara inoiz bizilagunari azukrea eskatzen? Batan? Batan. Bai, nik uste bat. Bai, Jazta, batan eta zapatiletan. Danak, 60. Vale, neuri bakarrak inorko, zide? Zeuzeit erreakzioa. Bai, seguro ni bai. Norreza joan, ez da bizilagunari azukrea eskaintzera. Josu Ion, zu bizilagunak ez zarete? Ez. Ez da nahi ere esan. Bai. Harremana sanoa hartu lekua, mesedez. Aratzu naiz bestaldean, punturik ez momentuz. Orain arte. Ba, denbora. Momentuz ez. Parratula. Lauki bat. Igerilekua, Oso piztina. ondo. Apa hori jo. Jan. Janaria. Matzak. Sukaldatu. Whiskya, Ez. mikatza. Bai. Konjaka. Zer da? Lapikuan borborrin. Ja, ikusi ondo. Jateko azari da, bai, Jon. Bai. Jana. Gatza. Ez. Olioa. Ez. Vinagria. Ozpina hori da. Bai. Erretzaia. Ez. Islaria eta mimok iteituna. Mimok? Hola, mimika laria. Zeinu hizkuntza, vale? Oso ona. Jode, oso ona. Barru-barrutik atera zaizu. Islaria eta mimoak egiten dituen horrela. Oso ondo, danotekigu negua joan data, Bai. adibidez. Ederto, danak, 60 puntu! Mimoak egiten, oso ona. Orain bai, mimoa. Bai. Arat, ozpina agertu data, bisiguari beldurri gabe, ezta? Bai, beldurri gabe. Bota, beldurri be. Bai. Hori estilora bintzat, Hori da. ala egintzen baitu. Ba, ozpin pixka bat orain, initzioka, Vale. hartu lekua. Oiar eta zoiartze bezaldean. Beste irukotxo bat, bai. Bai, seguru. Guazen, debora. Flauta. Zer da? Gaita. Beste bat? Zer da hori? Bai, forma hori dauka. Alboka, esan barra baina. Oso Bai, ondo. alboka. Bai, zertze. Esan. Beldurri Zuen gabe, lagundu. Jatekoa, estula, aspirina bat. Bai. Pikain. Ikan tragantau, esan barra. Bai, Kotxean. txofer, gidaria, Zezena. Istripua. Animali bat. Ze animali bat? basurdea, Ez. oreña, bai. Baina, A ber, zer. Istripua, harrapatu, Oreña harrapatu, oreñak harrapatu, gidaria. Bueno, Oreña, aldrebes. kotxea, jo. ez du harrapatu. Zer gertatu? Zapaldu. Ez. Jo. Bidera atera. Hori bai. Hori ere ontzat eman genezake, baina demora izan da. Zora garri, Zer zabil, zarte derra gustatzen batzuz. Buah. Bai.
Ez que ona dira, aktore ona. Arte eszenikoak gehiago dino. Bai. Ariketa mundiala, 60 puntu hau pazuek. Eta eroglifiko batzuk orain, eroglifikoak ateioka ditugu. Oier, Soiartze, ez dugu kasi beharko zarete beste erakusten nola egiten den hau. Veteranoak, bai? Bai. Pozen, lehenengoa, denpora. Norgehiagokan aritu ziren... Xago... Egazti... Antzera, antzeko. Zer diabek? Egazti ez, bestera batera, bai. Txori. Bestera batera. Zer dira orokorrien? Animali... Ezerekin? Ezberdinak dira hirurak, baina guztiak hegalariak, segalariak. Erraz zaetzen. Etzan. Baina onak zarete. Bai. Eroglio. Soiartzek etzu eskatuko azukerarik. Ez da bat ere. Bigarren eroglifikoa denpora. Zalantza guztiak? Bai. Zer egiten du? Ikusi lupa. Bai? Zer da hori? Orokorrian? Ba? Ikertu. Antzeko? Aztertu. Bai. Aztertu. Bale, bai. Barioaren ikurrari begire dau, ba, eta aztertzen, ondo, baztertu, bikain. Xerroken lupa ere agertu da, eta. Ondo, bitik bat, 50 puntu. Josu eta Joan eroglifiko batzu nahi dituzuen, noski? Bai. Ba, denpora lehenengoa. Ezagutu nahi nuke, nor da? Nor da? Gari bat. Bai? Eta... Bestia? DJ ezaguna. Bulgaria. Bale. DJ Bulgaria. Oso Bi estilo, ezberdin. Bai. Batetik gari, bestetik. Bai, ondo. Hogeita berean. Bai, guztiak gure bihotzetan. Bai. Ondo. Josu, Jon, bigarrena, denpora. Eskuekin egiten da. Eskuekin egiten da. Irakurri? Mikazera. Mikatzera. Ja, emon buelti, Eskuekin egiten da. Mika bai. Nora? Ceramika. Bale. Zera doaz, eta ka horiek, ceramika eskuekin, gost, ondo? Josu gazta bai, ceramika eskuekin. Ez, oingoz ez. Hobi izango gazta. Uz ezagun horrela. Puntu, zondo. Bueno, igual, formak eta egiten ja. Eskuekin trebiedana, eskuekin trebiedana. Eskua nahi du, Ondo. Aratsunatx, zer? Postura ia da... Tentxo. Bai. Jarriko ditugu parrillan, eroglifiko batzuk. A ver. Zema egora berriztate dute hauek. Desoite ja napuntu gonea tertzea. Mutilek, lehenenkoa, denpora. Zein da doinuaren... Zer da? Metr. Bale. Trena, no, metro... Bale, metr baderantzuna ezatik. Nola da bilbekue? Metrika. Bai, oso ondo, metrika. Metroa ikusten dugu, oak enduta metr. Eta ika da bilbeku, Metrika, oso ondo. Bale. Zaratzeko, ondo, Bai. Ez da usaitu. Iretzat ere baituk, Araz? Bai. Animo. Bigarrena denpora. Urrengo asterako. Nor da? Binota. Segi irakurtzen. Binota, zer da, erdikue? Ikasi. Binota ikasi. Binota ikasi. No, bika, nola daukagu ordenatuta. Binota ikasi. Oso ondo, binota ikasi. Bitik bi, puntuan aterata, Bai. Egun puntu! Zazpekitxo bat orain, jazti. Oso ondo. Garrantzitsuak ezinbesteko baitira larrialdi kasuetan, jarraibideak, ezta? Larrialditan zer egin autobus batean, esaterako. Pedrok, gure Pedrok, Miluzea bera noski, Bilboko autobus batean, larrialdietarako onelako, edo onako oharra ikusi du. Larrialdi helduleku, larrialdi izenez gero, helduleku geziren norabidea biratu. Horrela, lasa irakurrita ere lanak, ulertzen, larrialdi batean ze esanik ez. Beraz,
Pedro, eskerrik asko bidaltzagatik eta Bilboko autobusek, buelta bat eman. Errez hau, biratu. Itzulpenari Bai, eman, buelta biratu. bat. Eta txalo bero bat. Eskerrik Ondo. Ze adostuzu? Itxura ona, Esan diate, begira, hasi nahi zizketan, martutenetik gatoz, batzuk aztigarrakoak, hori ere aldarrikatu nahi izan dute, oso ondo denetik daukagu hemen, eta esan diet, daukagu ranking bat, abeslari honenen rankina. Eta nahi zoi parte hartu? Jarri zuzenean lehenbiziko postuan, esan diate. Eta aurrena abestu eta gero-gerokoak. Ez, jarri aurretik. Hemetzi zaudete, rankinean, lehenbiziko postuan. Erakutsi? Ainonak, di? Bat, bi, eta hiru. Zuzendari hau da bandakue. Musika, zue gabestu gara, zue? Doinua, baina lehen errepasatu dugu. Bueno, momentuz, rankinetik igual kanpo, ez da? Zakit ba. Oier eta Zoiartek ez dute polemikarik nahi ba, ez da? Urrengoan hobeto, Ega ba, esku askatzera, mesedez, lehenbiziko hause. Prokrastinazioa, esaten ere ez da errazata. Zezu haitzetako ostoa da argaziko hau. Lizarra, akazia, artea edo aranondoa. Bai? Akazia. Bitu? Oso poetiku da, akazia, poema donatan agertzen da. Entzun? Ya su vida entera, su vida entera, su vida entera. Ya su vida entera, su vida entera, su vida entera. Nori idatzi zion Izarok, mi canción para Elisa kantua. Amona. Oso ondo. Onari bai. Zeta? Zein ez da Alfred Hitchcocken filma, Txoriak, akusazioaren lekukoa, okerreko erruduna edo Leio begia. Hitchcock. Leio begia. Leio begian bai, Grace Kelly eta James Stewart. Zion? Okerreko erruduna. Txoriak. Txoriak bezaguna. Ezaguna oso bai. Akusazioaren lekukoa zen ba. Nork argitaratu du Pause izeneko lana. Iñaki Salvador, Xavier Zeberio, Ruper Ordorika, edo Izaro Mentxakak. Xavier Zeberio. Ondo, violin jolea aparta. Tenislari oso ona, hori jendea ez du jakingo, baina, bai? Bi eliteko kirol egiten du. Zalantzaria, bai. Violina jo eta tenisa. Oier Zoiartze, non hil zuten John F. Kennedy, Texasen, Kalifornian, Virginian edo Floridan. Florida. Texas. Oso ondo. I? Prokrastinazioa, Angel Erroren txio bat. Hementxe, zutatu daukaguna, ze? Bai, Bai? zaituko, bea. Orain? Ez gero, orain. Orain. Inoiz ez da beranduegi zerbait biharko usteko. Bai? Oso ondo! Koma bina! Hau! Gustatu zaio, Antsoni. Enago harro, baina praktikatzen dut. Prokrastinazioaren artea. Badagabi. Bai. Bai, ez da? Ba, kuadrille. Josuk ezin. Gazta egin behar da edo gaur edo gaur. Bai. Ez da, ze biharrea... Bigarren eskua, Josu Jones eguna izango da. Bizi momentua. Hala? Eskerrak ni luzera zatozien ideia honak hartzeko. Nola esaten da nahasi, bastanen. Zikastatu, borrastatu, pataskatu, zalketu. Zikastatu. Berro batea. Pataskatu. Oso ondo. Hor jo. Entzun hau. Zekanturen bertsioa. Egin du Txopet musika taldeak. Egun da Santi, Neskazarrak, Andre Madalen, beti eskamak entzen. Egun da Santi. Etzan. Neskazarrak. Madalena. Hau dauretzat? Oso ondo. Interesgarria.
noiz ireki zuten Futuroskope parkea, 1985, 1987, 1991. 91? Derrotea. 82. Beste errote bat. 87. Oso ondo. Zer? Bakigu. Bagoaz? Bai, Bai? Bai. Ez da posible. saiauko geha. Polik esan. Bihar zer datorren ez dakigu eta bada espada. Bihar zer datorren. Komodina, oier saiartzea oso da. Zona hau, Induzketa lan hau, sekulakoa, nolatan ba? Kantagatik. Bai, famosoa dago. Zautzen zenuten, eskean Kristo zalea zarete. Bueno, gero kristonak izan ziren hauek, denetik egitute. Aratzu nax! Komo, higez horre, Ez, a ber, lortzen nuen. Eta puntotxo batzu bebe bai. Bazen. Ez geratu isilik. Zago. Noren obran dago oinarrituta Miserableak musikala? Edgar Allan Poe, Victor Hugo, Emile Zola edo Gustave Flaubert. Liburu izen berekoa. Gustave Flaubert. Victor Hugo. Oso ondo. I. Bigarna. Noiz irabazi zuen Biarritz errok bitaldeak Europako Challenge Kopa 2008an, 2010an, 2012an, 2014an. Bota. 14an. Jale. 12. Aizi aldeko gaur, Roger. Te? Aspaldian maite nuen Lastanak zenbatuz banan-banan Juan Feate, mergana. Zeitz, Aratz, Erne, Bai. Asier begira gota, Jode. Zeitz ezkutatu dugu gozategiren arama kantuan. Ane, Maite, Miren, Lore. Lore. Aspaldian maite nuen lore Hau ba. Lastanak zenbatuz Banan-banan. Oso ondo. Lagunak, Aratz, Bai, bueno, esaguna gai. ondo. Kontra ez gaude behintzat. Hoi da, ez. Alde. Nortzuk izan ziren urtearen iraupena kalkulatzen lehenak? Bikingoak, Egiptoarrak, Erromatarrak, Greziarrak. Egiptoarrak. Oso ondo. Zeta batzuk? Ez geratu isilik, esaldiak oiukatu izeneko Twitter profiletik ateratako esaldia. Oraindik ez dugu askatuko. Ez. Segi ba? Erantzuten desina Etxera itzultzea baino Bogale mazaina Bogatripulana Eta galdera da, zein da Kristina eta Xabi Solano Anaia Reben bigarren abizena? Udabe, Etxeberria, Maiza, Arregi. Maiza? Oso ondo. Bigote. Batzuk? Oraindik ez dugu askatuko. Ez geratu isilik, zuek isilik. Aurrera ba. Nola esaten da zakila etxarri aranatzen? Antxoita, zikilila, pipilitoa edo pinpilina. Bueno. Bai, hori platano bata? Bai, beste argazkia. Bai, lankideo jarri beste argazkia, mesedez. Hau ez da argazkiona? Hau neure postri da? Pipilitoa. Pipilitoa? Ba ez. Zikilila. Zuion? Antxoita. Ai, ez da gizi ezer, Ka! Nola deitzen zaio gizonezkoek izaten duten menopausiari, ara? Andropausia, antropopausia, testopausia, falopausia. Pitopausia ez dago aukeren artean ikusi duzu moduan. Entzun izan dugun arren. Zein da? Falopausia.
Andropausia. Oso ondo. Oh? Eta hau ere askatu igual? Bai. Bueno. Bai, bota. Botatu? Ez geratu isilik? Ez, hitz egindako hitzak etxe bilakatzen dira. Bai! Oso no? Eta markagailuak momentuz 280 puntu eta 2 komodin ditugu Zumaian. 300 puntu eta komodina Usurdinen. 350 komodinik ez Orion eta Irunen. Puntu iraokienez nahiko berdinduta? Bai. Markagailuak, baina, bueno, komodin barik. Aratz, Unas. A ver. Lehenengo errondan, Oier, Soiartze ez dauek erantzuten hasi, eta Spotifyn dauden euskal abestiak dira. Nora, Male, Nane, Enara, Mikel, Maialen, Joseba, Amaiur, Eiber, Aizea, Auritz. Enara. Ibilbedi taldeak eta ene kantak taldeak egindako elkarlana. Nora. Nogenena. Aizea. Ken zazpi. Malen. Hore bai. Madalen. Tapia eta Leturia. Ene Maialen. Mikel. Raimundo el Canastero eta Brigade Loko taldeak elkarlanean. Eider. Izarroren abestia dau. 3 akats eta erantzun zuzen bakarra. Komodina. Noski. Oso ondo. Amaiur, Eskixuren Amaiur, 150 puntu. Usurbila. Urrezko komodina, Josu Jon, bigarren errondan bai. Adierazten dute. Sim, hem, yes, ui, ja, da, ra, type, jo, oez, di. Sasoia, Nola esan ez ez horri, Yes. Yes, of course. Sí que está. Ui. Frantsesez. Ez una. Sobrauta ez guaz, igual komodina. Ez, guanik ez. Zumaia? Jo. Finlandieraz. Ja. Alemanez. Ja. Ja. Di. DHI. Albanieraz, hauntza adierazten du horrek. Bai. Type. Bai, lituanieraz. Type. Ona, Ondo? type. Da. Rusia. Da. Bosniera. Bita bi. Zapotain berdeu. Edo zein. Ra. Ra. Eguzkia adierazten du horrek. Eguzkiaren jainkoa eta... Planto. Ez. Josu eta Jon, bakarrik geratu zarete. Planto. Ez, bat asmatu behar da. Vaya. Asko dakizuzuk, Jon. Hem. Sodieraz, etxea adierazten du honek. Bakarra Ez zenba. sim, zuentzun sim. Sim eta nao. 3. errondak erabakiko digu guztia adidanok. Euskal filmak dira. Aita zombia naiz, bianai itxasoaren alaba, Aitona Martin eta biok, Aitona Zitxalak, ama 6, amama, umezurtzak Asier eta biok, anai arrebak, amaren eskuak. Aratzeta Unas? Bi anai. 2011koa. Amama. Ondo, Asier Altuna. Haren eskuak. 2013koa. Umez urtzak. Asier eta biok. Oso ondo. Zombia ez dut uste, ez?
Amasei. Anai Arrebak. Musika talde baten izena da hori. Itxasoaren alaba. Josu Martinezen dokumentala. Vale. Moina. Komoina. Eta Zombia naiz, marrazki bizionetako euskal filma. Aratz eta Unas erantzun honek erabakiko du guztia. Bi oker eta zuzen bat. Asmatzen moduzue aurrera. Bai, hori botako jo. Venga, bota. Aitona Zitalak. Oh. Musika talde bat hau. Komodina. Komoina. Komodina. Komodina oso ondo, Aitona Martin eta biok. Eta berri nabar mundu Zumaiara. Eta markagailuak 650 puntu Zumaian. 450 Usurbilen. Orio Irun, 350. Aratz eta Unas. Lastima, eta zuen konsolamendurako bada ere, jakin, harrera zaila izaten ari dela azken aldian, lehiakide iritsi berrientzat, ez dute aurrera jarraitzea errez uzten hauek eta. Eta pena handi ematen digula, Bai. etorri barri oso jatorrak ditugulako, azken aldian. Lehiakide oso jostariak zuek ere, Pozik egindakoarekin, Aratz? Ba, hortxe ukideuek, asmatzea genuen paseite ginean da. Bueno, horrela da, bizitza eta jokoa eta migi luze eta aurrerantzean parrillarekin plazaz plaza edo nola aritzen Bai, plazaz plaza herriz herri eta eskontzaz eskontza. Platoan egingo bagenu behin, parrillatxo bat. Zeona. Bai. Ezta? Eta encierro bat. Boa. Eta hauek aurretik jarrita. Ikustezu? Haze bikote, Aratz eta Unas, eskerrik asko! Eskerrik asko! Esanago moduan, lehiakide iritsi berriok jarraitu, izena eman, etorri miluzera. Egia da, aurrera egitea ez dagoela. A ber, ba, pena handia eman dit, Aratz eta Unas juti, Hoi zein gu? Obetu? Obetu maila? Honenak zari lerakutsi? Baina zuekin ere oso gustora gaude, irudi. Hora, antzerkia, txikea sortzen. Egia da, gazteluko sarrera ondo daukazuela zainduta, Bai. Ez da inor pasatzen hemenik. Zumaiarrak, gaur ere, erantzuten lehenbizikoak. Edo, konfundituta nabil, akaso? Ba, besteak izango dira orduan. Zuek hasi, konforme? Hartu lekua, beste. Eskerrak eurek dauzen. Hori da, sokatira nagoaz. Demora, zein lurraldetan dago Legingo gaztelua? Espainia. Nafarroan, zein kiroletan aritzen zen Miguel Indurain? Txirrindularitza. Bai. Zein eskultore hartzen du bere maixutzat Koldobika Jauregik? Txigida. Oso ondo. Zer egingo dugu abesti bateko estrofan bis jartzen badu? Errepikatu. Ondo. 1940tik gora, ze urtetan sortu ziren urrezko globo sariak? 43. 44. Kuartan gon bazaude, zein lurraldetan zaude? Bizkaia. Araban, norena da Aingura Egodunak abestia? Anari. Ondo. Zein da aekaren kolore nagusia? Gorria. Laranja, Nafarroako zein herritakoa da beti gazte sokatira taldea? Esaka. Zen. Jarraitu atxotitza, eguzki eta euri, martxoko, Mirari. eguraldi. Zertan aritzen dira txantxaka taldean? Dantzan. Antzerkian, gorputzeko zein ataletan dago kubitu ezurra? Besoan. Ondo. Zein da Quebeceko hizkuntza ofiziala? Frantsesa. Bai. Jarraitu abestia. Lotanago, begiak, Itxita. itxita. Zein euskal hiritan aurkituko duzu Kazenaf txokolategia? Bilbon. Baionan, zenbat hilabetek dute L bat izenean? 9. 5. 80 gora, zenbat dira Johnsonen solidoak? 89. 82. Zer dira Zabala eta Estu aitzak haien artean? Kontrakoak. Antonimoak. Antonimoak, ondo. Nork idatzi du Musker Amarruak liburua? Carmele Jaio. Jon Arretxek zein herrialdetako hiriburua da Atenas? Grecia. Greziakoa. Zein kiroletan aritzen zen Donato Larretxea? Eskolari. Ondo. Ze arte disiplinatan aritzen da Steven Spielberg estatuatuarra? Zineo. Noski.
Zein herrialdetan gertatu zen Txernobilgo hondamendia? Ukrania. Ondo. Zenbat dizki ditu Ariz Navarreta abizenak? 8. 13. Zein abeslari dena da Amona Molona diskoa? Paso. Jogurina Boroba, zein da Akelarre Jazetxeko sukaldari burua? Paso. Subijana, estatu batuetako zein hiritan jaio zen Billie Eilish abeslaria? Florida. Los Angeles, zein aurre zenbaki eramatea erabako telefono tinkoek? Oso ondo joan gara. Oian saiatze oso ondo joan gara. Bai, bueno, abia hartzen du. Oso ondo, zabiltzi, Finaltxu baten gogoz, azken aldian, baina miluzen bikain. Ondo, bikote. Urrengor arte. Eskerrik asko. Arnazezuka amaitu dute sokatira, baina hirugarren ez jarraian, finalean gara. Oso ondo. Bezu Jon, 3 saio, 3 final. Bai, errematatzea falta. Estatistika onak oso. Bai. Bai, aukeran horixe, errematatuko bagenu, ez da? Zaila. Errematatuko bagenu, etxera eramango genituzke. Adi. 97.000 euro! Guau! Ondo. Eta zapitxo bat publikoari igual? Bai, irabazi ezkero bai. Oain bai. Txak horrela jota. Apa, martuteneko gazteak! Anantatuko ama ikasitxotik. Hau batzuek! Ietxekuek, zukaldien ibiliko da baten bat. Bengo orain, bai. atara, gurekin bat egiteko momentu. Mugikorra. Ibiltzen zaria zukaldien eta? Bai. Ondo? Kozineten, Jon, holan espezialidaderen bat? Kaneloiak, nahiko nakitu benituz. Oso ondo. Zerekin beteak? Alagia. Bai, za. Bai. Behin ja jarrita garbilik ez du jango. Oso ondo. Josu? Ni gutxi. Bueno, gazta. Gazta, oiga. Bueno. Osar galdaba. Ez ba. Gainetik amotago jo kaneloiak. Hori. Bien artean. Gero ganera badako zigan hori, bai batak eta bai bestek, etorri telebizterra da saio bat egin. Bestak izukaldien edo. Igual. Hor ikusi jo, batzuk Bai. txorieneko hortan. Ikusi zio txoriene, bai. Betorri da txorienen aritu esate baterako. Josu, Jon, sorte hononon, eta adidanok, sukaldaritza saioak aurkeztu dituzte telebistan. Denbora. David de Jorgek, bai edo ez? Bai. Ebargiñano. Bai. Josu Sainz. Horrunez. Nicolasa Pradera. Pili Manterola. Irrati, bai. Igual, bai, ez. Aitor Elizegi. Javi Rivero. Bai. Hilario Arbelaitz. Aurkeztu. Elena Arzak. Bai, baita. Ez? Hotxarra. Nayat Kanache. Pedro Subijana. Egiaztatu egingo dugu. Lehenbizikoan! Aurpegiak mesedez! Lehen plano bat lankideok! 5 euro bikote! Josu Jon, serio jarriko gara, aldala, Sakurako lehenengo pausua bete dugulako. 11koa, 500 euro zeuenak dira. Adi, 87.700 euro eskuratzeko aukera urrezko galderaren erantzun bikoitza zuzena izan beharko litzateke. Josu, Jon, Ferran Adriaren Elbuli jatetxean lan egindakoak dira 2. Denbora. Lau segundo. Erantzun bat? Josu eta Jon. Uf. Zer? Ez dakiu. Bihotz taupadak. Bai. Opera.
El Bulli, jatetxean lan egindakoak. 11 bi. Javi Rivero, aukeren artean jarri duzu, Zeure herri zendakonek? Ama, haze jatetxea. Jatetxea. Haze tipo hau. Sukaldarian ligan ikusten dugu besteak beste. Oso ona, Javi. Josu eta Jon, 500 euro 11koa zuzen jarrita. 87.700 euro irabazteko lehenengo pausua eginda. Urrezko galdera, beharko genuke horretarako. Javi Rivero, zuzena da? El Bulin, Josu Saiz, eta Naiat Kanatxe. Hau pasuet! Josu Jon, ondo! Lehenbiziko 11koa erosatuko duta. Gero zagertuago gabiltza, 500 euro gehiago etxera. Eutxerri botiak!